Pauta.info. Euskal Preso Ieslari eta euren senideen aurkako jazarpena areagotzen ari den honetan, Etxerat elkartea indar berriturik atera da bere 14. Batzar Nazionaletik. Iruñan egindako ekitaldian, Maider Alustiza Etxerateko bozeramaileak elkarteko ezaugarri nagusiak aipatu zituen, eta senideen arteko dagoen aniztasuna azpimarratu zuen. Manoski baiez, bakoitza beramata aitarena. Kolore ezberdinetakoa gaude, baina gauza batzuk batzen gaituzte. Eta horietatik sendoen azera da, gure senide presoak maite ditugula, horrek batzen gaitu. Etxerateko bozeramaileak gogor salatu zituen sakabanak eta politikak senideen gan dituen ondorioak. Batzen gaitu beste gauza bat ere bai, guzti hori pairatu beharra. Gure senide presoak zigortzeagatik, beraien zigortu nahi dituztenako, gu zigortzen gaituzte, kondena bat ezarri digute, eta guk ez dugu aukeratu, guk ez dugu hautatu, guri tokatu egitzaigu, eta zigortuak izan gira. Ez dago horrelako injustiziarik onartzerik inun. Senideok, daukagun ezaugarririk, garrantzitsuena eta potentena duintasuna da. Horrekin egin dugu topo, trenean, horrekin egin dugu topo, erazkinean, horrekin egin dugu topo, kotxean, bidean, edozen senidek duintasuna helarazten du sufrimendu guzti horren gainetik. Espetxe politika gutxi balitz, errepresioa jasan behar izan du Etxerat elkarteak eta preso eta ieslarien aldeko lanean ari diren eragilek. Bere larruan hau guztia pairatu duen horietako bat da Nagore López de Luzuriaga Etxerateko kideak. Azken sarekadan atxilotua izan zen. Errepresio guztionen helburua presoak isolatzea dela uste du López de Luzuriagak. Ba, presoen elkartasuna adierazi duen orori, ba, nolabait, ba, pertsona oro kolpatuz, ba, bai bere momentuan herriraren kontrako operatiboan, gerora gure senideen bitartekarien kontra, azken urte hau hasi dugu, ba, gure senideen asistentzia juridikoaren kontrako operatibo batekin, eta gerora ja, ba, etorri da nolabait, ba, bai osasun asistentzian laguntzen duten profesionalen kontrako operatiboa, zein Etxeraten kontrako, no, Etxerateko bikide kontrako operatiboa, ez. Guk argi dugu beraiek nahi dutena nolabait dela, ba, gure senideak isolatu, elkartasun adierazpenik ez onartzea. Eta bueno, ba, horrela ba, jo dute ba, inguruan izan duten guztien kontra, ez. Ba, bai, azkenengoa, ba, ba, operatiboa eta gerora ere, ba, 127 senideren kontrako zitazioak ere, Guardia Zibila deitu dituena kuartelera deklaratzera. Guk argi daukagu badela gure lana ondo egiten dugunaren seinalea, azkenean Etxerat bada eragile esan dezagun elkarte deseroso bat, urraketak azalaratze dituelako, salatze dituelako, instituzioetara jotzen dugulako, elkarten gana, alderdien gana, talde parlamentarien gana, nazioartera, eta argi dagoen bezala, ba, ba, estatuari etzaio komeni, ba, urraketa horiek ezagunak izan daitezen, eta beraz, ba, gero eta jende gehiago horren kontra posizionatu da dinez. Egoera honen aurrean Etxerat elkarteko lana zein izan behar den argi dute preso eta ieslarien senide eta lagunek. Ba, Etxerat elkartea bera indartzearena, ez? Iristearena, ba, dispertsioak eta iesean dauden senide eta lagun guzti horien gana horiekin batera dauden guztien gana iristea eta Etxeratera gonbidatzea, ba, aurrera begira dauzkagun erronka guztieri, ba, erresago eta hobeto egin alizateko, ez? Orain arte bezala jarraituko dugu, ba, informatzen, gizarte osoa informatzen, bai gure senide preso eta iesean dauden guztien gertatzen zaizkien gauz guztietaz informatzen, eta baita guri ere senideeri ere, ba, sortzen dizkiguten giza eskubide urraketa guzti horiek ere mahai gainean jartzen. Beste alde batetik jarraituko dugu bai eragile politiko, partio politiko, eragile sozial eta sindikal guztiekin ere harremanak sendotzen, eta horieri konpromezu zehatzak eskatzen, ba, behingoz gure sufrimendu lazgarri guzti hauek bukatu daitezen, ez? Guk etxean nahi ditugu eta etxean eduki arte ez dugu bukatuko, baina badakigu pausoak eman barra daudela eta pauso
garrantzitsu eta lehenbizikoa izan beharko lukeena ba, euskal preso politiko guztiak Euskal Herrira ekartzea izango litzateke, ez? Urtzi Errazkin etxerateko kideak uste du sakabanaketaren ondorioz kaltetu diren pertsona guztiak biktimatzat kontutan hartu behar direla. Gure sufrimendua ere mai gainean jarri nahiko genuke, ba, dispertsioak erail dituen 16 senide eta lagun horiek biktimak direla argi eta garbi adierazi eta hori onartuak izan behar dira eta gure sufrimendua ere nola ez onartua izan behar da, ez? Berriro gertatu ez dadin eta behingoz bukatu daiten ba, sufrimendu guzti honekin. Espetxe politika honekin amaitzeko eragile guztien parte hartzea ezinbestekoa dela uste du Etxerat elkarteak eta hitzetatik ekintzetara pasatzeko deia zabaldu duzuten. Hau ez da gure ardura soilik. Hau gizartaren ardura da, sufrimendu honekin amaitu behar dugu. Baina bukatu dira adierazpenak, fase horretan ez daude, adierazpenetatik ekintzetara pasagaik ezen. Amaitu dezagun behingoz dispertsioarekin, nahikoa da esateaz, egin dezagun, egin dezaketenek, egin dezatela. Irribarretxo bat egonenean, burua, zutik, zinko, duintasunez eta maitasunez maite ditugulako, etxera ekarri ditzagun guztion artean. Thank you.